Arratsaldeon eta ongi etorri Kameratoiko 16. edizio honetara. Beste urte bat gehiagoz Lekeitioko Euskal Zinebileran gaude eta jakina Euskaltzalen topagunaren laguntzarekin. 36 ordutan aritu zarete lanean, Kameratoiko lehiaketa honetan, Express lehiaketa horretan, eta 32 talde izan ziren apuntatu zirenak. 32 talde horien artean, 110 lagun edo 110 zinemazale egon dira, unibertsitateko ikasleak, ikasle ohiak, zinemazale amorratuak, lagunak soilik, eta Euskal Herriko puntu ezberdinetatik izan zarete apuntatu zaretenak. Azaroaren 13an masterklasa jaso ostean, gaia eta irizpideak ezagutu zenituzten. Eta azaroaren 15erako lan guztiak aurkeztu behar izan ziren, eta jakina, 32 lan edo 32 talde izan behar baldin bat ziren ere, azken baten 26 izan ziren azken txanpa horretan ailegatu zirenak. 26 lan hoiek ezagutzeko aukera ere izan duzue, izan ere Euskal Zinebilerako webgunean guztiak ezagutzeko aukera izan duzuelako, eta 32 taldekideen aurkezpenak ere kameratoia.eus web atarian ere ezagutzeko aukera izan duzue. Saria aipatu dugu, izan ere bozkatzeko aukera izan duzuelako, publikoaren saria bozkatzeko aukera izan duzuelako bertan. 3. saria aipatuko dugu edo publikoaren saria. Eta zein izango den sari hau? Zeuek erabakitakoa. Trinkete aterpetxean, hau da, Lekeition asteburua pasatzeko aukera izango zenukete, gosaria eta otordua barne. 2. sari bat ere egongo da, eta kasu honetan epaimaikidek erabakitakoa, 600 eurotakoa. Eta jakina, lehenengo saria eta sari potolena izango litzatekena, 1000 eurotako saria, eta ez hori bakarrik, Durangoko Azokako Demasa lehiaketara sailkatu izango zinakete, eta ez hori bakarrik, 2021an burutuko den laburbira zirkuituan parte hartzeko aukera ere izango lukelako zuen lanak. Eta orain bai, esan dugu 26 lan izan direla bukatu dutenak, eta 26 lan horietako arduradun edo bozeramailetako bakoitzarekin konektatuko gara, eta ikusten dudanez hortxe zaudete ja guztiok ezpada ere gehientsuena konektatuta, nik ez zaituzteta entzuten, beraz, keinuekin funtzionatuko dugu elkar. Ondo entzuten aldi dazue, horrela keinutxo bat egingo diazue. Bueno, primeran. Palomitak prest aldeuzkazue proiektzia ikusteko, keinu hau izango da. Palomitak prest dituzue? Bale, batzuk, hau zan aurrekoa, orain hau zan. Bueno, ze moduzko esperientzia izan da? Bikaina, ez da? Esperientzia bikaina? Oso ondo, denok atoz bat. Eta, lo gutxi egin duzuenok esku altxatu? 36 ordutan lanean aritu ostean lo gutxi egin zenutenok esku altxatu, gehientsuenok ikusten dudanez, eta orain bai. Proiekzio guztiak ikusteko aukera izango dugu, beraz, gozatu, disfrutatu eta bueltan gara elkarrekin. ¡Entzuten al suelo, Seth! Zer joko putada. Zer joko.
Danetatik zein jaba, amuma. Eskumakua, kamarara behira da ona. Ta, zetan dabiz, argazkizan. Txo, ez dakizu? Despikan. Hori zer daba. Sariagaz atrabaten dizenak, ataratia. Eta gorputzakin gero zer eitzen dabe. Arran egiza saltzen dabez, Zetako, jateko. zelako kruelak izan aldi zen gizakizak. Hau ezin ja holan gera. Gero da osarraroa gehatzen ditu zaitorrik. Pasa bat da. Beti esan dizut arraro iruditzen zitzaidan. Imatzi zelarri naiz, agian ebitu beharko gara, Hane, denporaz badakizu txartoa bizela. Ezin duzu etxera jarte itxon edo. Sentitzen dut, ez dut aguantatu. Ba, betu, para berton eta minitxu bat, bale? Bueltan ez etut ja. Hane! Entzun da zu hori? Txo! Zer hosti izan da hori? A ber, Hau ez egon gidoian, Ez egon gidoian. eman argizta. Beren bila zuen bergaela. Brometan bazabiz Ai, hostiko. bai, goaz. A ver, hau ez egon gidoian, tu, a ver. No, ez. Bai, Bati hartzian egon zu. bai, hartu. A ber, bitu, brometan Da, bazabiz zure broma da. Ke bai, osea, A ver. no izango nire broma. Bai, goaz, azkar. Hane, ondo zauz! Hane! Hane! Dano batera, Dano batera, a ver. A ver, Zuazen, Eman, buah. Tranquil. Vale, buah. Zizan hori, Eman! Alaia! Hane! Eman! Eman! Gizakion denbora bukatu da. Moztu! Enauen inoiz pentsako gure laguneko lakorik ingo zauenik. Beran buru ez beste itxie. Ez, esplikazio barik, motibo barik, agur, papel baten idatzi da un mundu itxi. Burutik zer pasa datzon jakin bidot. Gure herrire torri nahi bueltan. Badi urtiek da asko aldatu da guztize. Basurako bapori bestauia portuen. Bai etxien nahuela sentiten dut. Krisela esango da. Josun ama zatitxute da. Elekizu esetu bezingo. Mundu egan eratordatxo. Bai beran gauzek ikusteko aukeri mondozt eta hamen lotu nahi, Josun kontuetan musturrez hartxien. Argazkitartien egon da espaldizon gure lagune. Zemakure erretrato dakoz beran gelatik zabaldute, bai honen danan hartien banandut itxi dauzak pur batzuk. Mile 1937 eginek, neskatilek ikusile iztrainetan despizkan eta egiz esan, ez dakiz eitxik bai neskabaten arpize ezagune itzen dazt. Josun amuma edo familiarren bat esango da. 1979 dakar honen atzeko mandan. Beran neska bardine dela esango nagoen. Datak ondo badauzen ez zinze esan pertsona bardine. Balantzaka dago hemen, bai beran eskidan esango nagoen. Ata kontu ez dela sartu ezein. 1988ko erretrato honetan edadi bardine dako, bai beste itxure bategaz, bai dude barik berada.
Ezin zezan, ezin esku da. Nor edo zer ete dago, Andrie. Horri batako marka eta liburu honetan, Arranegi auzoa. Sinestu bestazu egingo kontabitzuten entzuten zuniko. Gaur egunien be gaztean txakaz da bilgura hartxek hau, Andrie. Honentzako ez da pasaten denpori. Arranegi txikibina jonen atzetik egun osuen, bizi trankile, gora eta bera. Aurre gaitxikitza esan dazten ezagune hori arpize. Bana honi burutik ondo. Laminek. Ezin lehi esan. Betierako lamine dela konturitu zan Josu baie, hori, beran mulu ez beste eitzeko nahiko da. Zenbat pisatzen du. Joder, Amaia! Mugi. Mugi? Amentxe. Jesus! Aztoena patzean neukez. Zer baiateko? Patata tortilla egin dezakegu. Bale. Ongi. Bale. Beitu, amoaren gona. Ostras! Eta zer da bilemen amona? Despizkan. Bai. Despizkan dago. A ber, erakutsi. Amona. Estela. Italiarra. Garbine. Ostia, usokoa. Ostras. Zer, Amaia? Zer dago? Zertxo, azkenean mugikora oportuko zuba, eta berria da. Ondo zauz, Amaia. Arraro dirudizu amanen kontuagatik. Ez kezkatu. Nekatuta nago. Bai jebi izan da, baina ez emonan beste huelta, benetan. Baina ikuste du berri honak direla, ez da, neska? Bai? Bai, suposatzen dut. Baina ez da hori kontua. Zein da? Barkatu neskak. Logelara noa deskantzatzera. Baina ikuste du beharrik hitz egin behar dugula, ez da? Bai. Guazen. Estela maitea. Denbora aurrera doa, eta 6 hilabete zure alboan ez da nahikoa. Zure begiak ikusten ditudanean, dardarka hasten naiz. Nire nahi bakarra, gure senarrak itsasora joatea baino ez da. Zurekin berriro egoteko irrikitan nau. Ez zaitez nizta zahaztu. Ez dekogu denborarik galtzeko. Maite zaitzut. Amaia! Txiki, zarena zarelako. Ez dut denborarik galdu nahi.
Beitu noraino eraman gaitzakeen arteak. Zure moduko bizitza bat nirearekin elkartzea lortu du. Plat egin du. Tirainaren aurka igeri egin dugu. Eta urtu egin gaitu. Denbora guztiz zautu egin arte. Kulturetxea 5 minututan itxiko da. Mesedez, aretoak gustu. Eder kuadro ez da? Bai. Nolako alizateke bizimodua zazui horretan? Emakumezkoak despistetan eta gizonezkoak basuran. Bai. Gaur egun ez da horrelakorik ikusten. Portuan bizizara alda? Nire amama Lekeitiarra zen, eta udak bertan igarotzen dituen. Txikitan, emakume hauei begira, orduak pasatzen dituen. Zure amona horre goten zen ala? Batzutan, bai. Trainak apurtzen zirenean berak josten zituen. Orduak pasatzen zituen portukoekin hitz egiten. Nostalgiak hartu zitu ala? Ez. Ba, neube familiadek egitzion urti diandik ez nazela pasa, baina zarriken egoten ditzen Josetxoren tabernan. Zabalik jarraitzen du? Benetan! Gizona gutxinez egun urte inguru izan beharko ditu. Bai, barraren atzean hilko dela dio beti. Ba nozbaik, elkarrekin joan gaitezke. Bai. Badirudi kanporatzen gaituztela. Bai. Zer deritzozu tabernaren batera bagoa zerbait hartzea eta bertan hizketan jarraitu. Ez da Josetxuren kategoria bereko izango, baina, bueno. Venga, vale. Esan dizut. Egun oso etxean sartu nahoti ez da ona, Lagunak behikus egin biko zuz, ez da gangilori. Bitukuk viernes 13 maratoia egingo gu pixukideok, barilako eta mairu dalako gaur. Bai, zerbezak hartu doguz, balanga jungunaz lotara ikusiko zu. Ez, zesan dozu, barikoa eta mairu dela gaur? Bai ba, Friday the 13th.
Baina, nola egon zaitezkean lasai? Zubetak izu zenbat mobide gertatzen diren Bariko eta Mairuetan? Venga ia, benetan sabiz. A ber, zu, ez dala broma, ez nago esebez asmatzen. Joder, beitu. Baina hori Estatu Batutan da, ezta? Hemen ez da Martitzen eta Beitu, Mairu. iaia Googleen ezer sartu barik. Autoistripuak, bortxaketak, hilketak... Jesus, horrelakoak beti dauz, lasai. Istripu domestikoak 140 bat igotzean dilaren hau irakurtzen hemen. Badakizu zer den hori? 140, ez gau salbu etxean bez. Ia, hartu iso tranquil. Venga, irantzu, preso hauz. Txo, itximi zaitxut. Alan dabe, tranquil. Ordubi bakarrik geratzen diatzuz, hortik hiltze arriskutik salbu egoteko. Ala, venga, paranoiko, venga. Bi ordu. Dena gaizki badoa, bira sasu minuteroa. Zelako tontakeria. Baina, bueno, polita da. Ea, noiz etortzen den mutilau? Opa, gerazi? Bai, zoi iritsi izan behar zara orduan. Egia esaten badizut garazi, interneten ezagutu dudan norbaitekin lehenengo zita da, niretzako, zeke, jarraro egiten zait. Niri ere, gaur arte ez nahi inoiz ausartu. Neuk bez, interneten etxeak eta bitxeak bakarrik elkartzen dira. Esan nahi duzun ni arraro naizela eta txita nagoela? Ez pentsalakorik. Imbecil. Dena gaizki badoa, bira sasu minuteroa. Niri ere, gaur arte ez nahi inoiz ausartu. Zeo zer gertatzen zaizu? Ordua bar duzu?
Ez, egia esan modernizatu egin behar gara. Ez dakizu non aurkituko duzu zure printze urdina. Printze urdina? Flipatzen zautzo. Egin zanga eta desagertu hemendik. Egia esan, ondo dago internet erabiltzea jende berria ezagutzeko. Egia, gaur egun internet edo zertarako erabiltzen da. Ez lehen bezala. Egia, lehen neska politak eta exuberanteak ikusteko erabiltzen genuen. Egia da, lehen ezagutzen ez nituen gaiei buruz dokumentatzeko erabiltzen nuen. Eta zaidazu, badakizu zerbait arrantzari buruz? Bai, hoi bezala ondo dago, baina ez nintzateke horretara dedikatuko. Ba, ni arrantzan aritzen naiz. Autolasterketak izugarri gustatzen zaizkit. Benetan, gehien kutsatzen duen kiroletako bat? Egia esan, gorputza ikastea gustatzen zait. Zurea, adibidez? Ze begiratzen duzu orlojuan? Zure azken neuronaren defutzi ordua? Imbezil! Argazki. Hoek denak aurkitu ditut eta rastrorik ez. Nire hormonaren argazkia aurkituko banu. Negoak ebaki banizkio. Gurutzea. Kriston denbora pasada azken alditik. Mama.
zure garaia, aurrera eraman asmo guztiak orain da. Orain da! Kaixo lagunak, ze moduz? Bueno, 10 urte pasa dira denboraren kapsula gorde genuenetik, Ze iruditzen bideodeia egiten badugu eta irekitzen badugu? Kaixo, zer modu zaudete, aspaldiko? Hombre! Ze? Ei, neskak! Jo, bai, denbora, Ni oso lanpetuta nabil, beti leku batetik bestera, ez dukat denbora ezertarako, beti nago landalan. Nik ez da, Beitu hemen harrapatu nauzue, kirola egiten. Ni etxea garbitzen. Zer? Errepikatu, ez da oso ondo entzuten. Etxea garbitzen. Ez da dia izango. Eta zelan? Zelan zuen bizitza? Bai, beti mendian nago, mendizari hutsa bihurtu naiz, kilometroak egiten ditut beti aldudanean. Ai ama, nolako azaren. Jo, ni egun oso ematen dut sukaldean. Ireki nuen jatetxean. Bai, benetan? Bai, eta denbora libre daukadanean, batera hartu eta itsasora joten naiz arrantza egitera. Jo, ni azken hilabete honetan, bidaiatzen egon naiz, Ibizatik, Andaluziatik... Ni denboraren kapsulan sartu genituen oharrak edo notak, guztiak bete ditut. Mendira joaten naiz egunero, ez dutia denbora galtzen, beti nago gauza berriak egiten, gauza berriak probatzen, eta superpozik nago. Bueno, neskak, hurrengora arte, agur! Bueno, agur, hitz egingo dugu, musu handi bat, mua! Agur! Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztiak orain da. Orain da. Orain da. Bueno, banu asteburua hondartzara. Espero, zure lehenengo astea pisu honetan ondo joan izana. Zure paparroiak hartu ditut. Espero importa ez izatea. Bai, lasai. Bien, otxo, agur. Agur.
Nor zara? Eta zu? Hemen bizi naiz. Eta ni ere? Eta non egon zara egun hauetan? Lanean, gauez egiten dut lan. Eta ni goizez. Baino, hostia, horregatik ez dugu ikusi elkar egun hauetan. Mamuat zinela uste nuen. Eskerrak ezarela. Bai, ama. Ama. Entzun. Bakizue gustura jungo inatekela zuekin bazkaltzera bixarlik itxora. Bai, egu berre egune. Bai. Bakit, baina ezin gara herritik atera. Gainera, dana poliziaz josita da. Bai, venga, ama. Lasai. Eta lasai egon, laiztere ikusiko dugu elkar, bale? Venga, ondo pasa. Eta egon besarkada bat aitari. Bai. Venga. Gabon. Gabon, Peru, zelan? Jo, sekulako pena ematen dezta ez egotia zurekin gaur gabaz. Gainera, azken hilabetiek oso gogorrak izan dira, gure familixan batez be. Baina, bueno, aurten beste modu bat errespatu beharko dugu, eta jazta. Bueno, lanean jarraitzera noia, bale, pitxin? Urdai espikua lagadotzu sukaldian. Ez izan gangila eta ganora zafaldu, Bale? Honegin, musu... Zure historia ezagutzen baduzu, orduan jakingo duzu nondik zatoz. B.M. Ostra, Bob Marley. Txikitan denbora askar pasatzen zitzaizun, bertan bueltaka. Ordu batzuen bueltan ikusiko dugu elkar. Horra. Txitxinak maiatzian, posa bihotzian. Peru, lastana, gabonetan, niaz librako sinalela, pentsatzen zenduan ala. Oso loiba, berezizia, izan zara nitzako. Eta gaur, alkarreaz, egon ezarren, neure erlojuak, beti eruango zaitxu, iparraldera, geure portura, itxasora, boga! Gaur da nitxozuaz,
Arraina pete, ez laixin dabiz. Torian gunu jau eizua? AliExpressek Bat horra menzoz, Palteitza! La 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 Txo, despikateko arrainak arranegira egun jarte dugu. Baina, kamaratik pasan dira gero.
Bai, etxitxe hoxe zanean gaztea. Bai? Eta kurtiatakoa. Bai. Baitxosoan ibiltzen izen, arraineko jute. Zenbat arraine? Bonitoak asko, gainebere gaz. Hemen, hau botatezan itxoso haude, arraina hemen ekoite zuen arraine. Bai? Eta gero, kuxu karretia gaz, eta altzetan edu zen bonituak. Itxosoa ganera. Asko, Bo. Eta zuk bakarrik edo norbait? Ez, egoten gitzezan, asko. Barkuen, eskinen parata, gainebera potaten itxosora. Eta bestalde harritxe bere bardin. Jose, galtzetin nire jausidaz, Josio aldo zue? Ia, eneko, kuiu urbetea, inventu bat behar du. Ia, honegaz ez, eneko. Gu itxosuan oten gitzenean, abestuten gendun. Bai. Zupak izu abestuten? Ez. Nik anteko tapurot orduen? Bai. Boga, boga, marinela, marinela, ez duzu ez abestan. Joan behar dugu, urrutira, urrutira. Horregaz, ez? Horregaz, bai. Ai, oinak ordanaz. Jose Miguelen batela, txitxarru eta berdela. Jose Miguelen batela, txitxarru eta berdela. Jose! Bai, eneko, akabazuk hauia jutia. Ea, Zer guzu? Untxeko egot inventuagaz. Hemen dekot. Aititxe, koioko dugu. Sare konponketa lekeition, ia erabat emakumeen lana izan da. Egun 8 emakume burutzen dute zehaztasun handiko lan hau. Zaharrena eta urteen poderioz esperientzia gehien pilatu duena Teodora dugu. Zaretik hasi, bolintxia, trentxikitzu guaguak eton eundiruroiku bereun da, ero berreun da, berroiko brazaku, unatixek. Joko emoten ontzago abazte, kejate dirala. Abaztu moto ontzago guekueta. Gente gazti dago hau aixe. Antxe dauna, geure morukua, Geu bilardo morukua eta geure morukua. Danari ezakiken ondotan bateriken baixako bestiari.
Ama. Bai, opa. Osondo, hementxe. Erantxe guzkiaga sobeto. Baina, bai, eskatuta. Joder, pues hilabete bat, ja. Besteko gogorik orantxe bertan. Hasta los cojones, ama. Ez, zaila zu ezetz, ditu. Egin dezala, berak, zer nahi zunik esatea. Ezin dudala! Bai, nina tarteka baita, bai. Ez dakit bezarte. Zuk zer uste dozu? Nire grazia egiten doztela egunero pintxatu behar izatakala? Bai, jazta. Bale, bai, nike bai. Bale, beste bat. Ondo, agur. Kaixo, egunon. Azken berrien arabera, konfinamenduaren 40. egun honetan, gobernuko goiburuek alarma egoera 15 egun gehiago luzatzea erabaki dute. Lehendakariak, pazientzia eta kontzientziazioa eskatu die herritarrei. Kongresuko beste alderdiek bere atsekabetasuna adierazi diote. Hauek izan dira be. Aizu, potxu. Desleituta sentitzen zara, Hain da dena handia, eta soin txitxina. Bakarrik zaude, zelako pena ematen didazu. Beitu zelako pintak dituzu. Beira zure janzkera, beira zure gorputza, zure aurpegia, zure hilea. Nazka ematen didazu. Eta gero, beste 15. Hau ez da gaitu behar. Hau, amaitu egingo da. Amaitu egingo da? Amaitu egingo da. Amaitu egin behar duzu. Amaitu. Zer uste duzu? Besteak zure defektuak ez dituztela ikusten? Ez dutela ikusten parra egiten duzunean ateratzen zaizun papada? Baina nork ikusiko dio ba, etxean sartuta dagota. Konfinatuta, 15 egun gehiago. 15 egun.
Hau esporta arraintzen da. Eskutzaren modu pare bat. Zitzaren eta zitzaren. Txikitzaren. Estepa, baina jarte. Hase. Bi ordu. Bermioko portua goizeko ordu bizetan, ez da entzuten besterik, ez da entzuten besterik, ez da entzuten besterik, txo, zingeizu batela. Hombre, Josefin, sei ordu, sei egon niren nintzene, soilu bentiroka, zuri ikusteko. Venga ba, denbori aurrera du eta! Bakitxia. Goizeko 8:30 dira. Azken ordukoa. Marinel bat erreskatatu behar izan dute itsasoan, bere batelarekin galdostean. Itsasoaren tiraina eta egoera txarra dela eta dislai ibili da batela. Azkenean, zeharkiloetako zerbitzuek egoera konpondu ahal izan dute. Albiste gehiago 12:00. Ander! Ander! Ander, koño, gurasoak etorri direla! Hostia, Batean daudela, koño! Ze? Dago, misi! Nor dago? Zina jamos, hostia. Venga, ezkutatzen dugu. Ordu. Itxu. Bat, bi, lau. Bai ama, bagoaz! Hemen. Venga, zu, etxilik, Azkar. Ui. Itxu. Jarraituzu. Me cago en la... Hostia, Irene. Eta nuna hostia dago kalde. Bai ama, Mixi! Bai. Nuntzan, maitea nuzode? Andar atera. Ez dago denborarik. Jantzu? Jode, gau oso hemen sartuta katuagaz. Irekiko didazue, ala zer?
Bai? Mutia, seinala dago. Bai, koloniatik deika. Bai, koloniatik. Erreala da benetan. Bai, entzuten? Norbait ez taldean? Hemen tirain handia gota ez da ezer entzuten. Mesedez, geratu etxean. Itxaron pixka bat gehiago. Pixka bat, mesedez. Esperantza dago. Gu itxaroten egon geha eta azkenean iritsi dira. Batel batekin ekarri gaituzte. Eta txitxina jaten egon geha, herrian bezala. Norbait entzuten? Espero deia hau berandu egiz izatea. Hain saia ez da. Etorkizuna, orainaldia eta iragana. Guztia denboraren izaera fisikoan laburbiltzen da. Orduan, ni zure etorkizuneko biloba naiz. Badakit ez duzula sinestuko. Baina furgoneta hau denbora makina da. Begira. Hau, ni Berlinen 1989an. Hau lekeition 1888 urtean. Trainak, sareak konpontzen. Egipton, piramidetan eta beste hainbat lekuetan. Beste hainbat lekuetan eta zure favore bat behar dut. Zure favore bat behar dut. Eta zer nahi duzunik egitea? 2223ko kameratoian gure arbaso batekin bideo bat egiteko eskatu digute. Eta zure laguntza behar dut. Kameratoia zer da, kameratoia? Ez du importa. Hau bat onduko dut eta bagoaz. Vale. Nire semearen, bilobaren, ez. Bilobaren, zerteko... Ari, digo! Zer gertatzen da? Harrapatu gaituela! Nork! Eitu! Ez doa! Bota, regaila, bota! Hau! Hori ez, cerveza! Bota! Ziosti izan da hori. Hori zen nire anaia. Zure anaia. Berak ere lehiaketan parte hartzen du. Eta lortzen duen lehenengoak irabazi egingo du. Irabazi, zer egin behar du nik? Pepino txopote bat jan behar duzu. Pepino txopote bat? Egingo dugu? Bai. Venga. Zer egin behar dut? Atesoan gabiltza, ez dut alarri. Egin beharko duguna. Hartu behar duzu pepinotxo bat. Bitartean, galdera batzuk egingo dizkizut. Entzun ondo. Eta horren ostean... Lortuko! Ez! Nirea da! Zer egin duzu? Zer... Marinela, bere batelarekin itxaserdian zegoen. Juta prest zeukan, egaluz erraldoi bat harrapatzeko asmoz. Bapatean, tiraina itzelaltzatu zen, eta ekaitz handi bat ailegatu zen, zeirua ikatza bezain beltza bilakatu zen. Marinelak, bere armua zerka harrapatu zuen ikustera joan zen. Beraz, bere indar guztiarekin tirakasi zen, eta itxalilun bat berarengan zetorrela ikusi zuen. Ekaitza, gero eta bortitzagoa zen, eta tximistak leku guztietatik zetozen. Orduan, monstrua agertu zitzaion aurrean Marinelari. Eta nolako zen monstrua? Oso handia eta itxusia. Begi zeuzkan? 3 begi zeuzkan. Eta ginik? Ikaragarri handiak eta zorrotza. Eta zer gertatu zen? Monstro horpetik atera, ahoa zabaldu eta...
Kaixo, Jon. Zer moduz, Jon? Bale, ondo dago. Baina bat hartzen ari da, orain ezin da jarri. Joder, berriro hasi gara? Beitu, Jon, mila aldiz izan dugu elkarrizketa hau. Zuri aste bikoitea tokatzen zaizkizu. Bale. Venga, Jon, agur. Iker! Iker, ireki atea! Iker! Ireki atea, demontre! Iker, lastana, zer gertatzen da barruan? Iker! Jon! Ez dakit zer gertatzen da nire. Iker, komunidad dago! Baina, bueno, hon itxasontzi bat, eta da neu gelditzen ez. Nik beste leku baten etxen eban lana. Bueno, asko diez, ez? Pasetan dena da, oreka bat dauela guku. Baina ze hostia gertatzen da hemen? Duetu ez zara kontatzen alu! Joder, hostia puta, bihotz taupadak gutxitzen daukos. Baina batzo, me cago en la puta! Lurreko markengatik, badiru infernuko bidean dagoela. Joder, Lilbek! Begiratu gaztezulo.eusen, seguru badagoela artikuluren bat honi soluzio emateko. Hostia, minutu bat barru estenatokien egon behar zareteta. Joder, bai, hemen badago zeo zer. Pultazioa bakatzen dakenerako, kardiobaskularra egin behar dakoela bine. Bai? Hostia, bale, orduan adrenalina txute bat. Ados, basartu adrenalina txute bat eta estenatokien irtengo zarete, orentxe baina hemendik zauriz? Gazlimbo talde Oin! arrakastatuen zuzeneko gogoan garrienaren eguna iritsi da. Ez, lasai, libre nao. Estenatokiaren aurrean taldea ikusten. 5 minututan. Hauek kartu zaudeki, lakura puta bat hauek zuzenan ikusten. Bai, joe, lasai, txia jasotzen begoa. Bezeta salbatu denate puta. Venga, oin arte. Kontzertua gainean dago bai, baina... Caben so... Antizikloia nagusi izango den, igandean bertan ere presioak gora dezente egingo du, horrek nolabait egonkortasuna emango dio eguraldiari, datorren astean ez dugu eguraldi petralik makurrik espero, baina egunen batean edo bestean gertaliteke naiz eta presio altua izan, frontetxoren bat etortzea Euskal Herrira, Euskal Herrian 3, 4, 5 egun nola eguzkitsuak eta zeharo eguzkitsua izatea oso zaila izaten da, bueno, ikusiko dugu gutxienez gaur eta biharko giro makur hori ez da espero hurrengo egunetan. Gaur berriro ere egun berezia izan da temperaturaren bilakaerari. Opa, ja hemen.
Akoraten zara, una etortu zangari zeniko amuma gaztikitzen. Bai. Lor da ba? Jo, ba, grupoko familitzik indozi bidaldu amuman argazkitzen. Jo, horre egunien ez da zango galerla egunekuen, no? Bai, uste baiet. Atzitze izaniko. Baina, palo. Txo, tranquilon zaitzez, hori jairagana da. Ane? Ane! Ane! Ane? Ane! Ane! Txo! Itzaron! Manuen! Auma? Auma? Boga, boga... Alabatzi! Gizena itxosun dakozu! Bai, atxartu nago batela. Galerri dator, vamos portora! Hau argazki ez da esango galerna eguneko ez da. Nire mona agertzen da hor. Ui, barkatu. Nirare bai. Honetan? Bai. Nire mona arranei aurrean bizi zen. Luisero, goizeko lauretan esnatzen ziren lan egitera joateko. Baina, badakizu. Nire amomak esaten zuen bezala, ate zuen despeskaditzen. Ke pereza. Ba, bai. Baina nire amonak pozik joten zen. Maite minuta zegoen. Maite minuta? Bai, pillina bat zen. Eta nahi zuait esan zizun zeinetaz maite minuta zegoen? Ba, bai. Uste dut Rosa edo Rosario deitzen zela. Rosa? Ni mamuma Rosarito zen. Itxoin, nor da zure amona? Hori, da zurea? Hau.
Pareja polita egiten dute, Bai? Oso guapa da zura mama. Ja, nire aitonak ere esaten zen. Berantze daukazu, Ai, barkatu. Kaixo, maitia. Ez, hemen jarraitzen dut. Bai, berala joango naiz. Bai. Ni baita, muixu. Joan beharra daukat. Ni hemen geldituko naiz. Agur. Aizu, ni Ariane naiz. Mila. Itxoitea? Ez niat esan indezaketen gauza bakarra itxoitea dela? Alduten guztia egiten ari dira, maitia. Zu lasaion. Zerbaiak idanean deituko dizut. Bale, ongi da izeba, gero itzengo dugu. Jo, ongi zaude? Bai, bueno, pixkanek auta bino hoi da dena. Bueno, zuk esatez ona. Gauza da nire aita tiraina handiko egun baten itxasoratu zela. Eta ez dauko bere berririk ordutik. Eta esle da biela uste dute. Seguro ongi ongo dela. Zati nahi zu topain? Bain dezakeon gauze bakarra delako. Itxoitea eta topaitea. Bizitza holakoa da. Ospatu ezin diteken gauzengatik ere topain dezakegu. Nire izadi ditu beharko nioke. Gabon izaba, badako nire egiten berririk. Egun batzu pasa die eta... Egun batzuk? Nahi, gaur goizean hitzein dugu. Gaur goizean? Boa, jazakitu ez ezagunetan bizi gen. Maitia, deskantzatu beharko zenuke. Behan du ata. Arrazoia daukezu, bai. Lo pixkat egiten saiatuko naiz eta biarritzen goda. Bai, ale, besarkada bat. Besarkada bat, bai. Agur. Zesan dizo? Ba, baindik ez errez. Mino, bueno, nahi zupiti bat? Eta
Beste norbaitek gertatzen zaizkio edo. Beno, proiektzioak, 26 lanak ikusi ditugu, azte lanak egia esan, eta jakina, bergoratu ditzagun zeintzuk diren sariak. Hirugarren saria ero publikoaren saria izango litzatekena Lekeition asteburu pasa izateko aukera, trinkete aterpetxean, loa, gosaria eta otordua. Hori zuek, publikoak erabakitako saria izango da. Eta gero beste bi sari, epaimaikideek erabaki dutena, bigarren saria 600 eurotakoa eta lehenengo saria 1000 eurotakoa eta Durangoko azokako demasa lehiaketara sailkatu izateko aukera, eta ez hori bakarrik 2021an ospatuko den laburbira zirkuituan parte hartzeko aukera izango duelako lan horrek baita ere. Esan dugu epaimaikideek erabaki dutela bigarren eta lehenengo sari horiek zeintzuk diren, baina ezagutu ditzagun zeintzuk diren epaimaikideak. Alde batetik Aitor Arregi daukagu. Aitor Arregi gainera hasieratik egonda guzti honekin, promozio bideoak egiten bilitalako, masterclass ematen ere bera aritu delako, eta Aitor Arregi zein den oinartiarra bera, Moriarty produkzioak ekoiztetxeko kidetako bat izango litzateke, eta euren azken lanen artean egongo litzateke Donostiako zinemaldian 77. edizioan aurkeztu duten La Trinchera Infinita lana. Bertan, zilarrezko maskorra lortu zuten pelikula onenari eta gidoi onenari. Eta ez hori bakarrik Goya sarietan 13 izendapen izan zituzten eta horien artean 2 sari ere eskuratu izan zituztelako. Izibene Oñederra da beste epaimaikidea azkoitiarra bera, arte derrean doktorea eta EHUko irakaslea. Eta ez hori bakarrik hainbat eta hainbat lanen artean, iaz bertan hemen Euskal Zine Bileran bere lana izan zelako irabazlea. Eta biak aipatuta hementxe ditut nire aldamenean, kaixo Aitor eta kaixo Izibene, arratsaldeon. Ze moduzkoa izan da esperientzia? Ona, oso ona, nik esan duzu moduan hasieratik egonez praktikamente klase horretan eta bizkat aurkeztuen bideoan ere bai, eta sentsazioak oso onak izan dira, ez dakit kaso asko egin diguten, baina aldi berian ondo dago bakoitzak bere ahotsa eukitzia eta nahi duena kontatzea beti jartze dituzun zeakin batera, ez? Baldintzekin batera, eta esperientzia politiako atzo Izebenerekin pixkat adosten, zeintzuk ziren garaileak, eta goxo joan da, justo jonez. Zerzuntzian lanak onak izan dira Izebene? Denetik egon da, ez? Esan behar dugu, ez? Epaimai gogorrak izan gehala, eta lan txarrak eta onak eta gobeagoak eta txarragoak ikusi ditugula. Ez dana ondo egon bazan, ez da ere, ez? Baina oso divertigarria izan da ikustean. Nik uste freskura asko ikusten dela zeatan, ez? Oso gogo handiz egindako lanak diala. Oso ondo pasatu dutela taldean pelikulak egiten. Eta hori bai transmititu egiten dela eta plazer bat hori ikustean. Aitor, lanak ikusterako orduan, 26 lan izan dituzue, nola konpontzen zarete? Agurtzen goitzen 10 ikusiko ditut, arratsaldean beste 10 ikusiko ditut, ala denak takada baten ikustegen dituzu. Nik ez dakot, ez dakitu, protokolo bat horren aurria, baina bai degian ia zintzela ikusten, eta ez dakit, oin ikusiko ditut 5, baina 5 iniz ez dira, gero 5 hori beste 5 eramaten zaituzte, engantxatu bezala egin dizu, gaina formatu motza danez, eta zu, 3 minutu eta erdi gehiago, eta nire kasun uste bitak adaten ikusi nuela, eta ondo dago baita pixkat, nire kasu tarte bat egitea, bestela igual bukaerako nekatut egizte zera, eta igual zara hain. 32 lan ziren orkestu zirenak, 26 izan dira bukatu dutenak, baina, klaro, Izibene, 26 horien artean 2 sari erabaki behar zen dituzten, bigarna eta lehenengoa. Erreza izan alda Aitorrekin hor akordi batetara iristea edo? Oso gaizki pasatu dugu, izugarrizko bronkak. Benetan? Ez. Ez dakit oso erraza izan dan. Genitun bakoitzak geure oberenak iristen genizkionak, ez? Baina koinziditzen genuen batzutan, ez? Eta batzuk horiek izan dira,
gehiena aurrea joan dianak, ez? Nik uste oso erreza izan dela, oso plazenteroa edo lan hori. Osa, inondik ez da izan zaila eta ez dugu borroka handirik egin, ez. Eta Aitor, galdera zail bat doa. Hogeita zaila hoien artean, zuk zeuk zein aukeratuko zenuke luzemetraia egiteko? Zan. Galdera zaila, benetan, hortako pentsatzen jarri behar naiz, baina ez dakitela botokorrentuan esaten dizut, igual, saritu ditugun bi horietan. Ez esan, zeintzuk diren, Egon lehikela zerbait. Bentzat martxan jarri eta ikusi garatzen nora eramate zaituen. Bueno, ondo irutzen baldin bat zaizue, pixkanaka, hasiko gara publikoaren saria ematen, eta gero bigarren eta lehenengo sariak emango ditugu. Ados? Kontua da, eurak sartuko dira gurekin, baina eurek ez dakite irabazleak izango diren. Pentsatzen dute, solasean sartuko direla eta. Ados? Orduan, aurrenekoa publikoaren saria emango genuke, lehenen komentatzen genuen bezala, Lekeition asteburua pasatzeko aukera izango luketelako. Zuek norentzako uste duzu izan dela? Zuei galetzen dizuete, Aitor eta Izibene. Badakigu. Bueno, bas esan. Bueno, izan da publikoaren saria, trrakatakatakatakatakatakatakatakatan, Lekeition asteburu pasatzen genuen bezala, lua, gosaria eta otordua plastikozko aginak taldearentzako, edo lanarentzako beto esan da. Plastikozko aginak. Gogoratzen alduzu zuek lan hau, Aitor eta Izibene? Bai. Eta konforme publikoak erabaki duen horrekin? Bai, gure hirugarren favoritoa osan, gure favoritoa zaun. Bai. Ara? Basun polemika bat. Bai, polemika txikiet gure artean, baina bai egia hirurok bakoitza bere aldetik, asteriskoa jarri geniola lan hori, osak. Gustukoen artean. Bai. Begira, plastikozko aginak deitzen den lan ohiko hortako bozeramailearekin konektatuko gara, baina berak oraindik ez daki publikoaren saria lortu duenik, beraz, txiton, ados? Sartu dadia plastikozko aginak taldeko bozeramailea. Utziko dugu, tartetxo bat. Apa, Gaixo. Gaixo, Leon. Bueno, plastikozko aginakeko taldekideak zarete zuek. Zer moduzko esperientzia izan da? Zer moduzko izan da esperientzia? Oso esperientzia hori izan dela, oso lo gutxi hori bai. Eta kriston mobila izan da, baina oso esperientzia hona azkenean, konkurso hauek oso honak dira beti. Bai, ni ados nagoz, azken batean, azten zara grabaketan eta guzti, eta egoten zara lehenengo gaua hori pentsatzen pizka bat ze grabatzeko, ze grabatzea eta hori. Eta gero urrengo gunean, demora, talde guztiak bezala, segurazki. Egun osoa grabatu eta gero gabean hasi muntaketa eta hori, eta gero bakarrik pentsatzen duzu lo egitean. Goizeko sortzirak jabila, hil nahi zara ja. Zuentzako zein izan da atalik zaiena? Hau da, aurretik pentsatzea edo gidoia edo elaboratzea, grabaketa sesioa, ala gero edizioa? Gure kasuan, plano sekuentzia, azkenean oso gauza garrantzitsua da, baina gero, gidoi partean, 3 hitz horiek sartzea gure gidoian nahiko, ez dakit, pixkat ez zaila, baina buelta batzuk eman behar izan genion, ondo sartzeko. Ja. Beste edizio batzuetan parte hartutakoak zarete hemen kameratoian? Ez, kameratoian ez. Ez, aurreneko aldiz. Sorpresa badauka zuentzako. Bai, ez, Irakurtzen alduzu ze jartzen duen hemen? Ez. Ze jartzen du? Publikoaren saria. Publikoaren saria lortu duzu, 3. saria. Beraz, Lekitioko trinketea terpetxean, gaua, gosaria eta otordua izango zenukete, posible eusten digutenean edo. Beraz, zorionak, plastikozko aginako mutilei eta gozatu, posik, ez da? Mi esker. Oso ondo, eskerrik asko kuadria, placer bat. Agur. Bueno, plastikozko aginak. Eta publikoaren saria zena, hau ere botako dugu hortikan, rakarron, eta bigarren saria.
Izi bene, zeure esku uzten dugu, ezta? Bale, nik uste gai komplexu bati aurre egin diotela, eta oso modu efektiboan, eta sinpletasuna izan arren sinpletasun hori oso modu komplejuan aurre egin diotela. Bestadetik oso arau gogorra zutena, batzuntzat korto batzutan edo labur batzutan oso gogorra izan da adibidez argazki hori ikustea, oso esfortzu handia egin dute argazki hori sartzeko, da kasu honetan ez, argazkia da oinarria, laburrarena oso poliki dago jarria, eta baita ere denboraren ideia hori, gai komplexu hori, maitasun historia, amonen artekoa eta gaur eguneko bi gazte horien arteko maitasun historia hori, ireki hori, ematen dena pasatu behar du zerbait edo ez, irekitasun hori oso ondo landu dutela. Bueno, ja pista desente eman ditugu, eta ja bigarren sari hori, 600 euroiek zenentzako izango diren jakitea baino ez zaigu falta. Izi bene, zenentzako da. Itxoin! Vale. Horra, ingo dugu. Emeki Films taldearen Tentuz filmari. Tentuz lanarentzako dira 600 euro eta bigarren saria, eta orain eurek ez dakitela, sobre holan estaliko dut, eta emango digu sarrera elkarrizketa batera etorriko balira bezala, datozela? Listo! Kaixo, arratsaldeon. Bueno, Tentuz izan da zuen lana, ezta? Bai. Kontaigu zuen nolakoa izan den esperientzia? Bueno, esperientzia, ona, gora bera askorekin, egia esan, lehenengo egunetik ja batu ginen ideiarekin. Ideia eta buelta bat emateko, gidoi idazteko. Gauen ginen lanen, hori, saiatzeko ja larun baten, dana prest izateko, grabatzeko eta denbora izateko, ez? Orduan ginen 8 gaia eman, 6 lanen jarri, ideia garatzen, gidoia egiten, gidoi teknikoa egiten, eta hola gero larun baten goiz geratu, eta grabatzeko eta bigarretzeko. Eta goizean tokia prestatu, nondik grabatu gauzak eta hori dena, eta gero geratu ginen motorekin. Okerrez baldin banabil, zuek iaz parte hartu zenuten, ezta? Eta ez parte hartu soilik, bigarren saria ere eskuratu zenuten iaz. Bai. Bueno, ez hori bakarrik, aurten ere... Zer jartzen du? Zer jartzen du hor? Bigarren saria! Bigarren saria zuentzako da! Ze pozik, ez? Bai, jode! Bueno, bigarren saria eta 600 euroiek zuentzako. Aitor, izi bene, zerbait esan nahi baldin badiezue? Ostras, ez Nik, zorionak, ez? Zorionak. Jarraitu gai bati tiraka da historia kontatzen. Pelikulak egiten, historiatxoa kontatzen, oso ondo garauta dago zuen ideia hori, oso polito dago eginda. Irekia izatea baita ere, usten dezuela ireki eta maitasun historiari, ematen du, bai aktoren arteko konplizidadea eta hor irekitasun hori oso berezia da. Bai, zorionak. Dik zorionak eta, guztiz adoz izibenek esaten duenakin. Historia txikia, baina aldi berien gauza asko esaten dituna. Edo bentzet, efektu, iradokitzen dituna baita eta oso ondo dimensionatuta, oso gustu lekusi nuen, zorionak. Bueno, kuadria, esandakoa, zorionak. Eta datorren urtean hemen ikusiko gara berriro. Bale, noski baiet. Agur. Eskerrik asko. Gero arte. Bueno, Tentuzen saria ikusi dugu, bigarren saria, eta orain bai, Aitor, lehenengo saria, 1000 euroko saria, datorren urteko labur bira zirkuituen parte hartzeko aukera, eta Durangoko azokan ospatuko den Demasa lehiaketan sailkatu izateko aukera baita ere, norentzako izango da. Itxoin! Aitor, itxoin! A ber, izi bene, Aitor, zer irutzen zaizue? Botako dugu aurrena lehen egin dugun bezala zergatia, ala beste barik taldea sartuko dugu,
oraindikan izena ere esan gabe, eta elkarrizketa egiten gauden bitartean, gero eurei esango diegu zeintzuk diren edo, lehenengo saria eurentzako dela edo. Zer iruditzen zaizue? Perfecto. Bueno, ba, prestatuta daude. Sartu daitezela. Aitor zeintzuk dira, lehatleak. Spookyferia, ez dakit jondo esaten duen, Spookyferia taldia, agur laburra egin dutenak hain zuzen. Agur lagunarentzako datozela? Kaixo bikote, ongitorri? Bueno, zuen aurreneko esperientzia izan da kameratoian? Ez, gaur kasuan bigarren izan da, 2009 zen Bermion izanien parte hartu gendun, eta gogueko ostabet gueltan etorteko, eta hortanen harin da. Bermiutarrak zase, zelako esperientzia izan da zuena? Horten esperientzi nahiko intenso izan da, eta, azken finien hona. Hortezan, azken finien goizeko bostat arte hotie editeten erronka makara da, azken ikusten zuen ja laborra amaitzutea, mereziten daukenien. Eta, errepetituteko moduko esperientzi suposate dut, ezta? Igual urte bat deskantza eta gero ez da, seguramente. Beste bizue errekuperateko ala. Non da, ostabe hitzeko moduen ditxatu bai. Eta, bakizue zeintzut izan zarixak, ez da? Zarixen lortuko bazen dueke, zein gozen dueke? Hori nio ez du pentsa. Hombre, hirugarren abadan, hori, balekitxon pasagune, albadan, parranda izelain, albadan, eta, blenoko ez bastakigu. Hori nio, ez du pentsa horretan. Hombre, ez litzake txarto egongo egiz esan. Aitor, zeo zer dakau izateko, ez da? Zer dakau izateko? Lehenengo sarixa, dala, Spookypedia taldearentzat, agur laburrarentzat. Zeuentzako! Qué fuerte! 1.000 euro zeuentzako, datorren urteko laburbira zirkuitun parte hartzeko aukeri eukiko zendueke, eta Durangoko azokan ospatuko dan demasa lehiaketako sailkatute gehatzen zase. Zoixonak, agur lantaldi edo zeuen lana izan dalako aukeratu. Aitor, zergatia kontatuko diegu baita ere, ezta? Konta. Alde batetik, Iziben eta Bixok garrantzi handia ematen diogu gaia nola sartu duzuen, eta gero baita pixkat beste baldintzak ere bai, baina gaia eta batez ere argazkiaren nolabait edo integrazioa zuen historian etzako guretzat oso natural gehatzen da eta hori eskertzen da, eta gero hortaz gain dago nabaitzen dugu dagoela esportzu bat, historia bat kontatzeko, ez? Interesean gorakada bat daukan historia kontatzeko, ez? Generozko historia bat, ez? Beldur, fantasia, eskosea bat, ez? Horregatik ez dugu berezik izaritu, baina bai da egia, horrekin, nolabait edo, zuena postu egin duzu eta horrekin, eta lortzen duzu zuen helburua nik uste dut, ez? Batzuk erdibideak gehiatu itezke, zuen kasuan ondo lortzen duzu. Eta gero teknikoki ere, esportzua eskertzen da, ikusten da zaintu duzu edizioa, baita grabaketa, plano bakoitzak bere mimoarekin egin daude, eta gauza guzti horiengatik, eta zerbait esan digulako historiak, horretxeatik eman dizuegu lehen saria, osea, zorionak. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskertutzen da. Ez du pentsa benetan, ze lan oso honak egon direz, eta esportzua izan da, gu presenta gara ondo pasateko batez be orduen. Hau izan dut, apetxo despintzi zopitxie, sin más, aspirazio handi barik ez da, eta bostaten gara pio bat. Lehen galdetzen ez zuen, lehenengoko sarixe edo sariren bat lortuko bazen dueke, ia zer egingo zen dueken, on galdetzen zuet zer egingo zuen. Parranda handizago. Etxin sartute, Ez du pentsa. Alden moduen celebra alkarregaz eta,
beste baten be presentateko ganakaz orain, no? Ahí está, bai, web ya orain giro da. Eta galderatxu bat, publikun sarixe, boskatzeko aukeri uki duzue, zenen alde boskatu duzue? Etxea. Ni neuren gaurin alde. Bai, neuren. Bueno, 1.000 euroz badakazuen lekitxoa etorteko azte Europasa be bai, Bai, baku. Bueno, bikote, soixonak eta gozatuta disfruta. Agur. Aitor, Izibene, zuei ere agur eta eskerrik asko. Agur gainera gure lehenengo saritua izan da, eta zuei orain agur esatea geratzen zait. Eskerrik asko. Zeo zer gaineratu nahi duzu zuek? Izibene zuk. Promozionatu nahi baldin bat zuen pelikularen bat, edo aprobetxatu? Ja, bestela pesau batzu gara. Batez be, oso ondo garela, nire oso gustatzen ditu naiz. Erraxe izan dela, zibeneken be, ikustote gure desadostasunak adostasuna baino gutxio izan diala, eta oso ondo konpontu dela. Eta gusto da, betik ez dakit kameratoian, lekeition, horrazkenean, gustoa esan dut ez da. Osea, eskerrik asko, aukera negatik. Izi benen negarra zaude edo unkituta ikusten zaitut? Unkituta? Ez broma da. Ez pena, Aitor esaten ari zinena, aurten pena distantziakin bizitzea, ezta? Ni lekeitionago, baina zuek zeuen etxetatik edo lantokitatik edo horraritzea horrengo baten elkarrekin antzokien bertan, lekeitioko antzokien bertan ospatzeko eta elkar ikusteko aukera daukagun. Eta besterik gabe, Izibenen, nahi duzu zer gaineratu? Moztu inditzut igualeta? Karrik hori, ez nik uste da Aitorrek esan duna, ez? Plazer bat, hemen egotie, lekeitio lehengo urtien, izugarrizko zea izan zen, sorpresa, eta, horregatik nolabait plazer bat berriz zuena edo zuekin hau zeatiez, elkar trukatzie. Eta, bai, hori da. Aitorrek esan dezun oso erresa izan dela, eta zigiu zinemaz gozatzen, Eta agurtu baino lehen, zuen boskatu zuen publikoaren aldera. Ez. Izibenezuk? Ez da ere. Guriakin ikuan, euka. Bueno, bikote besterik gabe. Agur, hor geratu zait. Agur eta laster arte, eskerrik asko. Agur eta tentu zibilio. Egitiaren, aio. Agur. Hauxe izan da Kameratoiko 16. edizioak eman duena. Eskerrik asko parte hartzaile guztiei, espero denok konforme egotea. Zorionak sarituei, eskerrik asko baita ere luxuzko epaimaikidei, Izibini eta Aitorri, eta zuei bergogoratu Euskal Zinebilerak aurrera jarraitzen duela. Zinebilera.eus webgunean sartu, eta igandera arte lan guztiak edo egitaragoa jarraitzeko aukera izango duzu eta. Laster arte!